Jabetu zarete gutxi falta dela Miluzeren denboraldia amaitzeko? Bai? Batzuk hasi dira udako porrak prestatzen. Kasu honetan Montenegrora egingo dugu ilazki. Lau lagun gara joatekoak. Bale? Iritsi nintzenerako, esan dute, honek ja hegaldiak eta begiratu ditu, beste honek lotarako leku ere bai, eta besteak plangintza, eta nik, ja dena antolatuta dago, beraz? Zer, bai, Antxon, zuk egin barruzuna ordaindu, denon bidaia. Bai, aritzen zarete esaten Miluze zerbitzu publikoa dela, ez dakit zer, nabaritu da hilar. Ze uste dute hauek, aberatsa garela edo? Zu bai? Agian horregatik dabiltza hain motibatuta. Miluze irentxe egiten da, Miluze irentxi egiten da, errez ganera. Eh? Miluze! Lo! Miluze! Gogor gatoz aurre? Bai, gogorratu. Lasaitu pixka bat. Aber lastan. Oraindik azken txampa falta zaiguta. Litekena da, hau egunero horrela ere ez izatea. Hurrengo astera arte, Gutxienez. Hombre, animo! ondo? Esperientzia? Bai, ongi. Esperientzia, ba. Bai.